29. atala. Bat. Pertsona orok komunitatearekiko bete beharrak ere baditu. Komunitatea baita, haren nortasuna, guztiz eta era askean garatzeko toki bakarra. 2. Pertsona orok gainontzeko herritarren eskubide eta askatasunen begirunea ziurtatzeko eta gizarte demokratiko bateko moral, ordena publiko eta ongizate orokorreko bidezko eskakizunak betetzeko, legez ezar daitezken mugak baino ez ditu izango, dagozkion eskubide eta askatasunez baliatzeko orduan. 3. Eskubide eta askatasun hauetaz ezingo da inor baliatu nazio batuen helburu eta irizpideen aurka. 2. Jaio gara aske. Horrek esan nahi du, guztiok daukagula eskubide berbera aske izateko. Baina askatasun horrek ez digu ematen edo zer egiteko baimenik. Ez. Ez da inoren askatasuna murrizteko eskubiderik ere. Orduan, aske jaio bagara eta ongi antolatutako komunitate batean bizi bagara, argi dago zergatik den. Gure komunitateko kideen artean, elkar ulertzen dugulako, eta arau batzuk ezarri ditugulako, eta noski betetzen ditugulako. Pertsonak komunitate batean bizi gara, eta ahal dugun guztietan besteak laguntzeko obligazioa daukagu. Horrela, gaixotzen bagara, edo langabezian geratzen bagara, edo gure etxea erretzen bada, edo zahartutakoan, komunitateak lagunduko digu. Horregatik, guztiok estutu behar ditugu gobernuak, bai gurea, bai besteenak. Planetan sortutako baliabideak behar bezala banatuz, pertsona bakoitzari, bizitza duina egiteko nahikoa bitarteko eman diezaioten.